Europan, 21. mendean, demokrazian, herriek eta nazioek bere etorkizuna eraikitzeko muga bakarrak, herritarren borondateak adierazten dituenak izan behar dira. Izan beharko lirateke behintzat, gure ustez. Estaturik gabeko nazioen aitortza, herriek duten erabakitzeko eskubidea, oinarrizko printzipioak dira demokrazian. Egun, Eskoziak, Kataluniak eta beste hainbat herrik egiten duten bezala, Euskal Herritik ere gure etorkizuna libreki erabakitzeko eskubidea adierazi behar dugu, Europan eta munduan. Urte zailak bizi izan ditugu gure herrian gatazka luze eta gogor baten testu inguruan. Orain, horren ondorio politiko eta sozialak gainditzeko eta bideratzeko bidean gaude. Bide horretan, Euskal Herriak benetako zoru demokratikoa behar du prozesua sakontzeko eta bermatzeko eta gure etorkizuna gizartearen iritzi eta borondatearen arabera antolatzeko eta eraikitzeko. Zoritxarrez, estatuek Euskal Gizartean sortu den esperantza igatzera jokatzen ari dira. Baina ez hori bakarrik. Madril eta Parisetik ez dituzte aintzat hartzen gure herriaren aldarrikapenak. Erabakitze eskubidearen eztabaidari bizkarra ematen diote. Orain, Europan eta munduan eztabaida mai gainean dagoelarik, zentralismo eta jakobinismo atzerakoien atzaparretan harrapatuta utzi nahi gaituzte. Alde batetik, frantziar jakobinismoak Ipar Euskal Herrian lurralde elkargoa errealitate bat bihurtzea oztopatu nahi du, naiz eta babes politiko eta soziala gero eta zabalagoa izan. Eraberean, atzerakada demokratiko nabarmenean murgilduta dagoen Espainiar estatuak, Espainia handia eta bakarraren diskurtso zaharrean lurperatu nahi du lurraldetasunaren eztabaida. Nafarroa garaian aldaketa politikoa ekidinez eta Euskal Autonomia Erkidegoan estatusaren eztabaida estatutuaren erreforma utz batera mugatuz. Baina lurraldetasunaren erabakiaren beharra eta premia ezin dute ukatu, ezin dute eskutatu. Eta testu inguru horretan gure herriak bakea eta demokrazia behar dituela ozenki esatera gatoz. Euskal Herriaren aitortza eta erabakitzeko eskubidean oinarritutako prozesu bat aldarrikatuz, eremu bakoitzaren berezitasunak errespetatuz. Ezin da etorkizuna eraiki eredu zaharkituen gainean eta gizartearen gehiengoaren kontra. Askapen soziala eta nazionalaren bidetik igaro nahi dugu aurretik dugun bidea. Ezker soberanista gara, ezker eraldatzailea gara, eta ikuspuntu horretatik jardun nahi dugun munduan, herri gisa. Askapen nazionalaren borrokak, askapen sozialaren borrokaren esku joan behar baitu. Gure herriaren etorkizuna eraikitzeko irizpide demokratikoetan oinarritutako eztabaida eta prozesua bultzatu behar da. Gizartearen, eragile politiko, sindikal eta sozialen elkarlana sustatuz eta elkarlerketa politiko zabala bermatuz Nafarroa garaian, Ipar Euskal Herrian eta EAen baita ere. Beti ere, herritarren borondatea kontutan hartuta. Eta prozesu horren abiapuntuan erabakitzeko eskubidea eta herriaren aitortza kokatu behar dira. Oinarrizko printzipio demokratikoak baitira. Arduraz jokatzeko eta akordio zabalak lortzeko unea da. Gure bidean sakontzeko, urratsak emateko, gure erabakiak hartzeko garaia da. Askatasunean eta demokrazian oinarritutako etorkizuna eraikitzeko ordua da. Mugarek gabeko demokrazia behar dugu. Garai berri hauetan, gizartearen benetako protagonismo eta gidaritza bermatzeko. Botere errealarekin, gure herriaren eskubideak babesten duen gehiengo demokratikoak osatuz. Muga ideologikoen gainetik. Euskal Herriaren borondate politikoaren adierazpena berritzeko unea da. Euskal Herria sujeto politiko bezala eta nazio gisa aitortuz eta beraz nazio gisa dagozkion erabakitzeko eskubidea onartuz. Guzti honengatik, hemen gaudenok, nazio aliantzan biluta gauden abertzalen batasuna, alternatiba, Aralar Euskal Alkartasuna eta sortu alderdiek, deialdia egiten dugu aurtengo aberrieguna Larresoron apirilaren 19an eta Iruñean apirilaren 20an ospatzeko. Euskal Herria estatua izateko duen eskubidea aldarrikatuz.